lehenengo urtian, maiatzaren 14. egunian, Orioko herriko barraren aurrian, balia agertu zan behatzikaldia. Haundia bazan ere azkarra ibilia, bueltakan zebilen joan da etorria, ondarra harrotuaz murgiligarila, zorriak zeuzkan eta haiek botan aia. Ikusi zuten ian ala zebilela, beriala joan ziran treineruen bila, arpoita dinamitak eta sokadila, aguro ekartzeko etzan jende hila. Treinero joan ziran patroi banarekin, mutil bizkor bikainak guztizonarekin, Manuel Olaizola eta Loidirekin, Uranga Hatxaga eta Manterolarekin. Baliak egindako salto tamarru bat, ziran izugarri eta ikaratzekuak, atzera egin gabeango arriskuak, arpoiak inhil zuten antziran hanguak. Txalupa jiranda erdian balia, gizonek egin zuten bainaiko pelia, ikusi zuten ian hila edo hitua, legorretikan bazan bibata txalua. Bi metro luze gerrilla marlodi, bustan palak lauzabal albuetan palabi, Espainetan bizarrak beste hilera bi, horraziak bezala aitzeuzkan ederki. Zezan 1.900 arrua, beste 200 mingainda tripa barrua, gutxi janaz etzegon batere galdua, tinako 6 pesetan izan zen saldua. Gertatu bat jarri detegilaren alde, hau horrela ez bada jendiari galde, bilotze
ez posturik atsegintzu gaude. Ora hori jotarrak esan beldu